bueno, neu Oskar Sarasua nahi, Mikel Beretxinaga, da 8 urte goiaz kotxien munduan sartuta, da, bueno, aurten bixo batera hasi ga, bueno, rally, bueno, urteko rally da rally sprint batzuk itxok asmotan, da, zela medio. Azkena zemuz joan da? Askoitxikua? Askoitxi aldekua? Azkena Goilurrakeko rally izan da, askoitin izan da askoitin inguruan, eta bueno, hasi ginen nahiko ondo, pozik, eta laugarren tramuan pintxaso batek karreratik kanpo lazuskun. Gero jarraitzea lortu ginuan, atzaldeko tramuak eta danak egin zen, oso pozik, kilometroakin, bata besteakin konfiantzia hartzen jun, aspaldi elkarrekin korridu barik, eta ondo, gogotxu ibili ginen, da pozik. 8 urte elkarrekin jaun ezkero, elkarrez autuko zai ondo baino beto, ez? Edo? Bai, bueno, kopiloto moduan nik ez dut askotani. Oindala 4-5 bat urte izan zen azkenengo aldizia. Adrian beste kuadriako batekin ibili da oin arte. Eta, bueno, konfiantzia hartzea ez da erreza, beretzako batez be, normala da moduan. Eta, bueno, gutxinaka joaten hobetzen. Zabe, nik uste dut jentiak uste dauela pilotua dela importantiena, olako bikote baten, zebeak kotxea zubidatzen duzu. Baina albokuan lana, nik uste dut ezinbestekoa dela, Mikel. Bai, azkenean beti igual izaten da ez, futbolian aurrelari izan moduan. Beti behar hartzitzu golak eta berak elan meritu, baina hemen da 50-50 esango nuke. Kopilotuan ez badakazu konfiantzaik, tramuak ez duruz ezagutzen, asko itxinan galdute bili ginen, eta berak esandakua ez bozu betetzen eguneko unean denboratan sartzea oso zaila da. Azkenean konfiantzia bedozu, kilometroakin, eta oso askar zoiaz. Orduan ezin dago zalantzarik, zalantza txiki batek denbora asko galdu o golpe bat ukitzia inaldotzu. Orduan nik uste dut kopilotuan papela da pilotuan bezain garrantzitsua edo inkluso gehiago. Zuk? Iritzi bereko izango da, gainera kopilotuan ardura hori zeure gain hartzia, pentsatzen dut ez dela goxua izango. Bueno, azkar joateko oso garrantzitsua hori bai. Ez dakit zenbateraino garrantzitsua izango da, baina bai, bastante bai. Kuriosidade bat, zela entrenatzen duzu zuek? Hau da, kirol taldietan badakigu ze entrenamendu egiten dian, astero, hau bestia, ezagutzen ditugu, baina zuen kasuetan, goiaz askoitiko rally saikera. Batez egun batzu lehen hau, egiten duzu ikusi, zuk zela hartzen dituzu zure notatxo horreik, zela da dinamika hori? Bueno, joaten gazte bete lehen hau normailan izaten dira aurreko aste buruan, edo aste barruan egoten dira egun batzuk ipinitza horrek notak hartzeko. Eta, bueno, itxen dugu pasada batzuk, 3 bat, gutxi gora bera. Da, joaten gara apuntatzen, esker, eskuin, hau azkarragoa, hori lentuagoa, zenba metro, kurbetan. Eta, bueno, gero eta konfiantza gehiago eukitzeko, eta denporak gero eta azkarrago egitzeko. Gero egiten dituzu nota horrek adostu, hau da, hartzen dituzuen ohar horreik adostu eta zehaztu, zelan izango da? Bai, hartzen dugu, pasatzen gara tramotik eta kurbai jartutezu zailtasun bat zenbakisekin normalian. Ukitzen dugu batetik 5era, jente egiten dugu batetik 10era, eta segun kurbian zailtasuna zein dan, jartutezu numero bat edo beste bat. Eta orduan horrekin gero karrerako egunean giatzen za ze zailtasun dakan, orduan ze velozitan hartu bizun, metruak eta horre gauza da nahi, apuntatzen, gero eta gauza gehiago apuntau, informazio gehiago dukazu bertan egunean hobeto burutzeko. Ulertzen dut, Oskar baten dela kotxian kantuan, ez? Bai, hori da. Bota. Bai. Azkarrak izateko? Batez be gidarion. Hori, kotxe ez ainonakin, gidariona basa eta konfiantzia bakazu, kotxe hobi hau bakarra poligozuz. Hori bai. Zuzala gidari xakasunetan? Bai, nire uste dut lan dela ez. Kotxeak asko itzen dau, baina kotxe hon eukitziak ez dutu esaten egon behar zezela horra aurrian, edo irabazteko posibilitatea kasuna.
norbera be txoferra izan behar da, kopilotu egon bat dia oso, esperientzia bat, eta danan kumulo batekin posible izaten da aurrean ibiltzea borrokan, eta ez da bakarrik kotxean asuntoa. Kirol garestixea da? Bai, oso garestixea. Oso garestixea. Bai. Nik ezautzen duten kiroli garestixena izango dugu, garestixenetariko bat. Bereziki kotxea ondo eukitzeko, kotxea segurua izan dadin, ez? Bai, gehien bat desgasteko erruberak, gasolina, asunto horre bai dira garestixenak, ez? Horraitxik itzen dugu urtean bai ekintza batzuk, jai batzuk organizatzen dugu, ateratzeko diru apur bat, eta urteai aurre izateko laguntzen dozkuna. Eta urtean, rally-txan parte hartziak, zuentzako goza bat izango da, baina etxekua, intxortakoa, ze gustora ibiltzen, Bai, oso ondo. Ondo, batez be lehenengo tramoan erruberekin azerta ginoan, eta eixa esan da ondo pasa ginoan. Eta elgetara motor doinuak ekartzeko primerakoa. Bai, ez falta zen baiara honetan pixka rally sprint bat, o gorlako igoria duko gor, baina pixkat moz gelditzen da, o subida bada azkenian, eta rally gogoa zegoan, jenteak erantzun zegoan, oso jente pilo bat juntau ginen hor tramuan eta danak ezaguna zian, kuadriakuak, etxekuak, eta ondo nahiko kurioso ginoan, karreria, posik, eta oso gustora horren urtera begira bai, posik bukatu ginoan antolatzeko, eta Ze gisa da, mundu hau geroz eta zabalagoa da, baina azkenian zai familia handi bat, ez? Danak elkar ezagutzen duzu, badakitzue, zer dauen, zeintzu dauzen, eta horrepestak laguntzen dauen. Kirola be, ez da oso geroz eta gehiago daula azterketa, baina ez da kirol edabidietan egunero agertzen dana, eta albisteak egunero emuten dituena. Orduan, familia handi hortako kide izatia, ondo ez? Bai. Azkenean, oindala 8 urte hasi ginenetik, jente asko zautu dugu, kiston harreman handi bat sortu dugu gure artean, eta hori zuk esatu moduan, azkenean familia txiki moduko bat sortu dugu. Kirol garestixea, esan dugu Oskarrek, arriskutsua be bai, esan gura dut. Azkeneko hilabete honetan egon dira, ez ustekuak, ez egin dut kotxe barruan zeira zeinean ez da zuela hortan pentsatzen. Azkenean beti dago arrisku hori ez, egin alduzu golpe bat, istripu larri bat, gu eukin ginoan oindala 2 urte, egon gara 2 urte geldik, eukin ginoan golpe bat. Baina, kotxean nahiko preparauta dago SBS ez gertzeko, askotan kanpotik ikusten da arrisku gehiago, norbera dukan sensazio hori baino ez, azkenean goitxu itzen za, niri 2 ur gehiago motozta kanpoko baten bat harrapau izatiak, o golpioekin nabanean isa pasau altzan tragedia bat, porque oso gertu jone ban entietatik, publikoa oso importantia da nun ipini. Baina, azkenean etxekuak, ingurukoak, danak bilurra dotze, ez, kirol honi, velozitate altuetan zoiaz, eta pasau alda edo zer gauza. Baina, azkenean horre daka bai engantzatzen hori adrenalina, eta hau da gustatzen jakuna azkenean. Badakotzu begiz jota, ralliren bat, pruebaren bat, inoiz, akaso, egiteko gogua, esperantzia, ametsa? Ez da gatola induz asko, egiz esan da ez da gatatzen zauta, ez du nik ez bintzat. Hola, nontxe burua etortze jatana, Euskal Herriko lan beti nahi izan duguzenak inin du. Kantabrera be junginean korritzera karrera luze eta on bat, gero nazionala izan zena, nivel askokoa. Eta bolan helbururik ez dauko, bolan epe motzera bentsat jungoak kanpora korritzera, porque beti guztu izan jaku, lagunak hartu eta gure bai juntau batzuk, eta asteburu pasa bezala, eskuz hona izaten da karrera batzuk txetik apo korritzea. Egisa da hemen gurian mendilazterketa moduan ralixak be dauzela desente eta politiak, ez da? Bai, hemen oso tramo politxa dauz. Oin ibili da zen lekuetan asko itxin da, azkagon da oso kiston organizazio egin dira gainera. Hemen bai, kiston tramo ez da zertan urrutik joan behar, tramo politxa edukitzeko. Venga, oin galdera apur bat komprometidua, Mikel. Nolakoa da Oskarko pilotu moduan?
beti ondo nahi dauena gauzakin, dana ondo apuntatzen dau, eta arduratsua, esango duke. Eta konfiantzia emoten dau? Bai, konfiantzia emoten dau. Azkenean rodaje pixka falta jaku, aspaldiz gara ibili, baina bere lana ondo itxen du. Bueno, kilometruak orduan pilatzea falta da. Eta oin, bestaldera doia galdera konprometidua. Esan duzu lehen piloto on bat bia dela, abiaduria denboriak irabazteko. Zer moduzkoa da bere txinaga? Ona. Urtietan ikusi da zenan kapaz, oso azkar joateko kapaz da. Da zorua apurua batzutan, baina ez ondo. Eix esan da, ez da jaik eta pozik. Geroz eta azkarro fan, aukera ondixak kotxia joateko edo kotxian kontrola galtzeko. Hori da, hori probauta dugu bai, ez? Ibili ginen Adrian eta ni, justo azkarrez, Adrian beste kuadria batekin, oso azkar gabizen, oso fuerte. Igual gure limitetetik pixkat kanpo, beste lehiatzen kotxe handixauak, o jente kotxe bioekin eta hor sartuta. Eta gero latorri jakun, despiste bat izan zen bebai, nota gaizki hartuta, pixkat izan zen danetik, baina ginen istripu fuerte bat, eta kotxe aldatu behar izan ginoan karrozaizia, así que... Eta atzeko kotxe horrek zezaguarri dako? Oskar. Bueno. Oskar, beta. Eiz esan da kotxe horrek ez dago ezer esango, así que esoteke... Nahiko serieti dao. Motorra serieti da. Ez eta jendeak ez pentsego lan. Errubera hon batzukin suspentsio hon bat, eta ez da zo gehiago behar. Freno hon batzuk, eta ez da kaleko kotxe baten diferentzia hondirik. Barruko seguridade dana, eta ez esan da kaleko kotxe baten oso antzakoa. Zein da hurrengo probia? Bueno, baloratzen gabiz. Guztoko jakun irtetzia San Miguelen, dela Elgoibarreko proba bat, baina elketan jaixa dia. Eta orduan ekintza batzu esko konpromisuak hemen eta ezingo gara egon, baina eskoriatzen beba itxen da Rally Sprint oso politxa, lusia, oso ondo antolatuta, esko motor taldia itxik, eta igual bertan izango da. Aipatu duzu lusia, nahi duzue Rally Sprintak luzetxua bak izatia? Bai, azkenean behin parte hartzen hasitxa. Bidez aurreko eguneko rallyxa oso luzia esan, Rally Sprintak egoten dira 3 pasadakin edo 4kin. Aukeran, nahi luzia. Adrenalina gainera gehiago botateko... Bai, eta hori ikasteko da, ez ikasteko, baina berriro konfiantzia hartzeko eta nik uste dute gero eta kilometro gehiago hobeto, bai. Bale, eskoriatzakora begira geraketa naiz. Elgetako igual akaso ez, hau da, San Miguelekua, jaixak, dana ez da kompatibilia edo? Hori da, azkenean aste burutan kompromisu diferenti irtetzen dira, eta elgetan jaixa badia, azkenean bakizu ze dagoen, eta eguneko gunean egoteko larun batian, zaila da. Bata edo beste. Bata edo beste aukeratu bia da, eta nik uste jaixin gelitzuko bazela. Venga, disfrutau, aldo zuen einean eta tentuz ibiliko txiekin. Eskerrik asko pareja. Zuei.